zer gisa, ongi altzarete, gaueko 10:17 minutu, beti bezala, zuzenean gaituzue. Nik neuk, eta barkatu lehen pertsonan hitz egiteagatik, gure gaurko gonbidatuak etxe honetan emandako lehen pausoak ongi baino hobeto ezagutu ditut. Eta profesionalki, oraintxe ikusten dut, behar bada momenturik oberenean. Eta bebin, arratsaldeetako magazina gidatzen du. Ni mas ni menos izenekoa, bikain gidatu ere. Horra heldu aurretik, ordea, bide luzea egin behar izan du. Hemen ez da iritsi eta kitxo izaten. Hori guztia kontuan izanik, garai ezin hobea da agian, gure gonbidatuaren 11 aurpegiak edo gehiago, inoiz ez bezala ezagutzeko. You are the sunshine of my life. That's what I always be around. You are the apple of my eye. Forever you stay in my heart. Eta hori, horren zundu zuen hori, bere ahotsa zen, kantatu ere ongi egiten bai du. Datorrela beraz, Claudio, telebista plato hau landa emankor bilakatzera. Claudio Landa! Clauditxo! Zemo Ondo, eta zeu. musika ondo aukeratua. Ondo aukeratua, Etxeri lasai, Claudio. Ai, amasa raro. Bueno, zure ahotsa zen hori? Bai. Kantatu ere egiten baitu zuzu. Telebista honetan denetarik egin behar da. Kantatu ere. Ere bai. Bueno, Claudio, esan dut momenturik hoberenean zaudela, profesionalki, jakina. Hala, altzaude? Orain oso ondo nau. Oso Bai. ondo. Oraindik beste hainbat gauza egiteko prest ere egon naiteke, eta zergatik ez, hobeto egoteko esperantza beti izan behar da, ez? Baina oso gustora. Bueno, eta momentu pertsonalaz ez dizut galdetu, baina ez dakit baote dagoen nik jakin beharko nukeenik, edo. Ba, ez dakit, galdetu. Ondo zaude, Oso ondo, gustora. earki zaude. Gustora. Bueno, horrek balio du. Aizu, Claudio, batzuek pentsa ezakete zuretzat, erraza izan dela, onaino ailegatzea, betidanik ikusi behitza dituzte telebistan, eta erraztasun handia daukazu, showrako, showmana zara. Arratsalderoko magazin neketsu hori aurkeztea alere pentsatzen du zuretzat erronka handi xamarra dela. Bai, alde batetik ordu batzuk badirelako eta hor zuzenean egin behar direnak eta ez bakarrik jendeak ikusten duena, baizik eta hortik kanpo egin behar den lana ere, bai, neketsua da eguneroko bat egiten, baina oso gustora nagoenez eta gustora egiten diren lanak ere, edo lan horiek behintzat ez zaituzte gehiagin ekatzen, ez? Orain 10 urteko argazkiak edo orain 5 urtekoak edo ikusten baditugu, konturatzen gara, pixka bat aldatu garela, itxuraz eta Bai. ez beti onerako, Bueno. nitaz ari naiz, Claudio. Bale, eskerrik asko. Baina bestela ez itxuragatik, bestela, edabideetan protagonismoa izaten hasi zinenetik, telebistan agertzen hasi zinenetik, ezagun bihurtzen hasi zinenetik, asko aldatu da, Claudio, edo orduan ezagutzen genuen edo ezagutu genuen haren berdintsua edo kasik bera zara. Nik uste dut jende guztia, edo pertsona guztiek badaukate bilakaera bat, eta nire kasuan ere denborak ere markatzen ditu aldaketa horiek, eta bizitzan gertatutako hainbat gauza, eta, edo norentzat aita izateak, edo etxe berri bat erostea, lagun bat galtzea, gauza horiek aldatu egiten gaituzte guztiok. Eta gu ere naiz eta telebistan lan egin pertsona gara, jakina. Lanak ere aldatzen zaitu. Eta nik uste dut hemen gaudenok behintzat ikasteko gaudela. Nik hori argi daukat. Egunero gauza berriak ikasten ditudalako eta oraindik ikasteke dauzkatalako. Bueno, beraz, orduko Claudio zara, baina bizitzak zaildua. Bai. Hasierako Claudio dugu,
Eta gaur, zailduta etorri zaigun honi, zuku ondi xamarra aterako diogu. Claudio Landa, bat eta bera. Tekleatu eta komunikatzen bada rellamada. Txomin sartu eta tira. Txotxi. Venga, arriarek, txotxi. Txomin sartu. Jalons Euskal Herria, jalons mundua, jalons zortzili guadan. Txotxi, Txomin, naiz. Txomin! Hori esaten zaio. Laizter lortuko dugu Euskaltzaindia, adiegon, txotxi iztegian ikusi beharko dugu. Txotxi iztegian ez genuen sartu, Ez dut uste. Ez dute sartu haindik. Bueno. Zahar asko dago Euskaltzaindian eta horrena izango da. Esperantza ez da galtzen, ez? Egunen batena hartuko da. Bueno, Claudio, gaur elkarrizketa nik ez dizut bakarrik egingo noski, beste 3 lagun ere hemen izango ditut, 3 gutxienez. Bai? Bai, 3 gutxienez. Eta lehen bizi etorriko zaizkigun 3-ak, hauesek dira. Edurne Garmendia, Josu Larrarte eta Anabel Arraitza. Haupa, Edurne. Gabon. Un momentua. Ongi. Beno, Edurne. Bueno, hasteko, Hasi. Claudio. Bai, zeu hasiko zara. Nondik ateratzen dituzu zeuk asmatutako hitzak eta batez ere nola lortzen duzu gero kalean mundu guztiak horiek erabiltzea? Txotxi, gora, txotxi, bera, jalons, maiu pitxu, pesukeroak... Ja, berez ateratzen diren. Horrelako txorradatxuek holan ateratzen dire. Momentu batean, nik egiz esan, ez dut gogoratzen, zein momentutan agertu zan txotxi. Ez duzu papera hartzen eta zaten, hitzak asmatuko ditut. Iztegi bat osatuko dut. Nik uste dut, gainera sordien laratza atzizenean, Xabi, txotxi hori nik uste dut ensaio batean agertu zela. Eta txomin sarturena, eta guzti hori nik uste dut berez, holan, bapatean agertzen dira. Txampiñoiak izango balira. Euskal Herria. Gauza bera. Jalons gogoratzen dut uda batean, ze hori ja bigarren denboraldian edo, ez dakizen bagarren denboraldian agertu zen, eta uda batean, burura eta norbaiti atera zitzaion. Nik uste dut, mozkorraldi batean, jalo, esan beharran, jalons, holan, esan zuen. Eta ideia hona iruditu zitzaidan. Bai, bitxu? Josu. Bai, gabon, Claudio. Gabon. Beitu, nik hola saltza pixka jartzen da asteatik pare bat aldiz jarri nahi duzuna. topatu izan den nik Claudio parrandan. Bai. Meza nagusienez. Ez, hor Donostin... Hor kontxa parean. Izenek hor dantzalekun baten. Bai. Eta, oain ikusi dugu oso lanpetuta zaibiltzala, ez da. Jakin nahi nuke parrandako denboa ateatzen zuen, Sentitzen dut, badakit nire bila egontzarela, baina sentitzen dut, baina lasai, telefona mango dizut, eta egin dezakegu zita nahi duzun, nire horretutegia murritza izango da, baina tokitxoren bat... Bueno, gaua maite duzu, Claudio. Bueno, esan behar nuen... Gaua maite du bera. Zuk ez, ordea. Esan duzu. Bueno, a ver, bai. Gau ez ere gainera, gau ez piztu egiten gara batzuok, ez? Nik goiz benetan esnatzeko kriston aleginak egin behar dotez eta zait bat ere gustatzen. Elizegik behin esan zuen bera, gainera, ez nolako ordutegia daukan berak, eta... Goizeko bostetan eta esnagailua edo despertadorea, eta Edurne Garmendiak be, panadero ordutegia daukazu, eta bere altxatzen dira, neu sekule bez ez dut hori egingo, sekule bez, horregatik, gautxoria naizelako, eta gau ez piztu egiten naiz. Eta gero, bera bezalako mutil katxarroak aurkitzen baditu, norrez da pizten. Gizona. Zer, esango dizut? Anabel. Gauean ez dakitze kolonia mota erabiliko duzu, baina orain aldaketa sumatu dizut. Bai, aldatu du. Zer egiten duzu? Bai. Programa bakoitzerako, bainilla edo zaporea edo ez dakitze hartu deodan. Berria da, Berria da, Bai, bueno, da ni más ni menos. Bai, hori da. Hori naizen nun, bai, baina horiek dira maniak. Gainera, zahartzen ari garela nik uste dut maniak ero eta gehiago dauzkagula. Eta mania ere duzu orduan karneta ez ateratzea? Bai, bueno, gidatzeko karneta. Hori banekien ere gaur aterako zela. Ez daukat aitormena egin behar dut, mesedez, ez daukat gidatzeko baimenik.
Ez ateratzeko asmorik, Bueno, asmoa ere, txotxi, iztegian sartzea ere, auskalo, eta nik gidabaimen ateratzea. Orain ondo duzula aprobetxatu behar duzu. Gero zorrotzak badira, azterketak. Bale, eskerrik asko, baina pista orain gero eta kaskarragoa daukat. Hala eta guztiz ere, aurkitu ditut ere gidabaimena ez daukatenak. Mira, gaur, igun loñatiko jendearen artean, gaurko publikoa, baten bat, egongo ote da, gidabaimenik gabe. Altxa eskuan hor bat, hor bai bi! Honena gara, txalo bat zuentzat! Honena! Txalo bat, baientzat! Izango dituzte. Ikusten ez gara inarraroa. Oino? Ondo. Ai, Claudio Landa, fenomeno hutsa, bitxo galanta. Etzen telebistan hasi, irratian, baizik. Euskadi Gaztea irratikatean, hain justu ere. Claudioren esatari estiloa ordura arte ikusi gabea, guk hemen behintzat euskaraz ezagutu gabea genuen. Ez alda ala Euskadi Gaztearen orduko zuzendari Andrea? Ondo gogoratzen dudana da Jaime Otamendik proposatu zidala bere izena, orduan ni Gaztean nengoen, arduradun bezala, eta Jaime Euskadi Irratiko programazio buru zen, garai hartan, eta Claudio ibili zen Euskadi Irratirako bekadun bezala lanean, eta Jaime berak proposatu zidan. Nik uste mutilonek lan ona egingo lukela Gaztean. Claudio zen oraintxe den bezalaxekoa, ez? Sekulako energia eta optimismoa eta bizipoza erakartzen duen eta transmititzen duen pertsona bat. Bilatu eta ipini. Egia da. Pini, ia bilatzen duzuna. Claudiok ere badu beste kapazitate bat, eta da euskera zein erderaz sinesgarria gertatzen dala, ez? Eta oraingo saio honetan, bai horregatik eta baita berak duen paper diferenteak jokatzeko gaitasun horrengatik, nik uste oso ondori dela. Claudio, ea noiz gelitzen gean, por fin, afari hori. Edurne Armazabal eta Edurne Garmendiarekin. Edurne, egin behar dugu zita hori, beti elkar ikusten dugunean, beti miramonen eta lanean, eta beti ezaten dugu, azaritxoa egin behar dugu kontua kontatzeko, eta sekula ez dugu egiten. Garmendia, gogoratzen dituzu? Bai, gaina uste dut, batera ziginela, baina hemen gauza xelebre batzuk gertatu dira. Zuk esan duzu Gaztean, gaur egun Gaztea, garai hartan, Euskadi Gaztean hasi zela, baina Radio Euskadin hasi zen, eta zer eta informatiboetan, hain gauza serioetan. Orduan, Bekadun Euskadi Irratian eta ja... Fundamentuzko kontratu batekin baita. Bueno, fundamentuz, bai. Informatibotan, Euskadin hori asko da. Radio Euskadin, bai. Eta gero pasatzen Gazteara, eta xelebra da, ze garai hartan Gaztean, garaiko Euskadi Gaztean, bai Inigo Legartza eta Patrizia Gaztañaga ari ziren, okorez banaiz. Bai, ze, bueno, lehen bikate zeuden, asistenean Euskadi Gazteak, bai, euskarazko eta gaztelan. Bilbotik eta Miramondi beste. Bai. Patrizia eta Inigo bertan hasi ziren, ere. Gaztea. Eta zeu Radio Euskadin informatibotan. Eta neu Radio Euskadin informatibotan. Eskerrak gutxi irauntzen unan, Benetan monoa sentitu nuen ura utzi nuenean. Informatibotakoa benetan zoragarria. Niri bintzat gustatzen zait pilo bat. Eta gustatu zitzen eta asko ikasi nuen. Gogoratzen dut gainera, Radio Euskadirako Donostiatik egiten nuen. Eta pixka bat Donostian gertatzen zenaz, gertatzen zenaren berri eman behar nuen eta denetarik egin behar nuen. Bai futbola, neu. Aitzitxe, neu futbola. Errealaren fitxajeak. Zinemaldia. Osea, buruti jota zaudete, esaten nien. Neu zinemaldia, zinemaldia gozada bat zen, baina zera udaletxeko plenoak, zein politika, gaiak, eta asko ikasi nuen. Asko ikasi nuen eta gogoratzen dut, ura utzi nuenean, monoa sentitzen nuen. Bai. Telebistari dagokionez, Claudio Landaren ibilbidea luzea eta oparoa da oso. Sorginen laratzean adibidez, gu 6 urtezari izan ginen, eta zuk uste dut azkenean egin zen igula, ez da? Bueno, ies sekula ez nuen egin. 1989. Ies laria ez nintzen izan. 2005 aritu ginen gu, eta zu azken urtean egaldatu egin zinen. Ies ez. Edo eraman egin zintuzte. Juan, nintzen. Bueno, Claudioren ibilbidean emakumeak oso protagonista izan dira. Claudioren ibilbide profesionalean garrantzi berezia izan dute nortasun handiko zenbait emakumek. Hona hemen, gaurko bigarrena. En el año 99 yo empecé a hacer Esta es mi gente, él estaba haciendo Sorginen Laratxa
y me pidió compartir camarote, te iba a decir, no, camerino. Y le dije que sí, y entonces ahí empezamos una convivencia en lo que llamábamos nosotros el apartamentito. Y claro, es que tú sabes lo que da compartir apartamentito. Entonces allí pues vivimos de todo, además pues vives todas las cosas del trabajo, si tienes buen día, si tienes mal día, y por encima de todo lo que hicimos fueron muchísimas risas. Y ahí empezó a fraguarse una amistad pues que es sin duda una de las amistades más importantes de mi vida, ¿no? Formentera yo creo que para nosotros es diversión, mucha diversión y estar muy a gusto juntos, muy, muy a gusto. Claudio es el rey de las coreografías. Mira, podría haceros una, ahora que lo pienso. Yo he hecho alguna con él, tengo que decirte, ¿eh? Es el rey absoluto de las coreografías, de la canción y del espectáculo en general. Eso quisiera saber yo, porque se le ha debido olvidar el camino Donosti-Bilbao, por dónde va. Y entonces, claro, no sé, le digo, ven a Bilbao. Yo creo que ha llegado el momento de descubrir al mundo quién es el héroe chipriota Murukutrú. Y de hecho creo que deberías hablarles de la Cántiga 125, aquella en la que Murukutrú, después de años en la guerra, vuelve a casa y descubre cómo su prometida está ahora enamorada de su hermano. Y ahí Patricia Gaiztua. Claudio, jalons mozkorraldi batetik irtengo zen, baina Murukutru ere bai, ezta? Zer da hori? Ba, begira, Murukutru dutxa batean sortu zen. Bai? Bai, dutxa batean. Zalea zarazu. Dutxa batean, kolektiboen oso zalea. Eta Korsikan, bueno, dutxari buruz ez dezagun hitz egin, ze Xabi guztientzako dau, Bat historiko bat. Xaboia guztientzako dau. Murukutru sortu zen dutxa batean, Korsikako kanpin batean. Ze polita, ez da? Ba, neu, hasi nintzen, dutxara joan nintzen, besteak hor kanpoan zeuden, eta dutxan zer egiten duzu. Bueno, gauza batzuk bururatzen zaizkit egin daitezkenak. Baina, garbitzea, alegia, eta hori. Eta abestu. Eta hasi nintzen abesten, ba hori, ba jalons eta txotxi ateratzen den bezala, jomonakoi naitru, mokoi masoi maiuko, mahoi natoi maiku, jomoi naizu, Murukutru. Orduan, hasi nintzen... Itzulpenik ez du. Bai, hori da, berak Patrik esan duen, 2014 kantika dira. Eta, bai, asuntoa zen hasi nintzela hor, nire pajoteoan, mentalan, esan nahi dut, ba, hasi nintzen, dutxa batean, kanpinekoa, atera nintzenean nire toallitarekin, zeuden 14 polako lur jota, alusinatzen! Eta eurek galdetzen, baina zer de Montre da hori, eta nik esan nien, I am from Chipre. Txalorik eta ez izuten jo? Ez euden holan. Ai, this a regional song. Yes, it's a typical song from Chipre. It's the song from the history of Murukutru. A hero in Chipre. Aizu, sartu nien, baina hola sartu nien. Eta hortik... Taruan. Zure inglesa gustatu egiten zaitu ulertu egiten dut eta. Ez da, ulertzen duzu. Ez que, hizkuntzekin nik, erki. Eta hor sortu zen Murukutruekin, eta orduan, jaialdi bakoitzean, venga, kanta dezagun 1500 kantika. Jomoenaka, erreza da, Aizu, Claudio, zuk Patriziarekin apartamentitori elkar banatu zenuten, nerekin ere beste bat, Donostian. Ordutegi ezberdinekin genbiltzan, zuren taberrintzen biltzan, eta arratsalez noski jaikitzen zena ni nintzen. Baina niko goratzen dut gauza bat. Ez naiz ni elkarrizketatua orain txetan. Baina, jakin nahi duzuen Abel Arraizaren asuntua. Bota zuk zeuria eta ni botako dut neuria. Orain txetan zaitki kapelio. Ez que hain gogoratu den, nik zeure kulpi, ateatzagatik. Bota! Ez, nik gogoratzen dudana da, ze gaiztoa den. Konkale, preparate. Afaltzeko hartzen zenun horrelako bol bat, eta nasten zenitun 11.000 motatako jogurrak, denak nastu eta ura jan. Eta hori zergatik. Baina espezia guztitakoak, pusketa gabe denak nastu eta jan. Jogurra bakarrik, besterik gabe. Jogurra, izango da Txipreko gauza bat, ez dakit. Dino, neu? Tipikal oitura. Tipikal oitura, Fran Txipre. Bueno,
glikose edo resakarekin altzatzen nintzenean, jogurrak egiten du. Eta resaka aipatzen dudala. Ez que begira, ez que asuntoa zen, zinemaldia izan zen. Bueno, orain esan dezakezu. Aurrak lo daude. Zinemaldia izan zen eta elkarrekin biziginen, apartamentito Gros aldean, Usandizaga plazan. Eta alako batean, hala, Anabel, dagoela kriston jaia, hor zen, Q diskotekan, zabalik zegoenean. Osea, pleistozenon. Ez da existitzen. Ez da existitzen. Ara, junginen, labur bilduz, Tia Maria fiesta, bueno, markarik ezin da esan, bueno, hori, Txupito fiesta, eta honek zeukan, goizeko 7:00 grabaketa Goenkaleren kapituloarena. Eta 12 ordu batak 3 eta venga larrena el Txupito, eta esaten nion, Anabel, kontuz, aia, oso ondo nau. Eraman behar izan genuen furgoneta baten Iñaki Bera Etxe eta biok. Nora, ez hospitalera, etxera. Baina gur zati bat izango balitz bezala. Bai, dutxan sartu genuen. Eta grabaketak egin zen ituen egun hartan? Bai, 5 sekuentzi, ez dakitzu zegongi gainera. Baina profesionala altxatu zan. Baina gero desagertarazi egin zintuzten, behar bada horregatik. Baina handik urte batzutara. Bueno, esta es mi gente azaldu da, eta jaun Andreok garai ahantzezinak Claudiorentzat bai profesionalki eta bai pertsonalki. Entra, creo, en el plató de Esta es mi gente, Félix. ¡Chomi de Legazpi! Sois lo que no hay. Patricia Gastañaga, pero esto... ¿Cómo no voy a estar aquí hoy? Dame un beso. Por favor, Bueno, no pensaba que me iba a emocionar, pero estoy emocionado. Anda, tonto, no iba a estar yo aquí hoy. El último Esta es mi gente, por Dios. A todos los que han pasado en estas 7 temporadas... Bueno, horrez usteko handia eman zizuten, Esta es mi genteren 7 denboraldiak iruron artean egintzen dituzten, Izaro Ira eta Patricia Gastañaga eta zeuk beste biak ere agertu ziren eta zun kituta, nola ez? Bai, ze ez nuen espero, eta loko goza gustatzen zaizki. Bueno, bi emakume azaldu dira. Edurne Ormazabal, Patricia Gastañaga, eta ondoren gure gaurko 3. emakumea, orain diba hundi bilakatua da telebistan, duela 14 urte Claudiorekin batera aurkeztu zuen hemen, ETV baten, hau da marka saioa. Norrote? Claudio Landa, ez dakizu errazatia, badakizu zenbat maite zaitudan, eta zenbat miresten zaitudan, eta zenbat errespetatzen zaitudan, eta zenbat gogo dauzkadan zurekin lan egiteko, ez da? Sorpresa dauzkagu artistak eta, artistak aipatzean, ikusi duzu hor globotik geisten, superartista, Ane, baina, Ane non da, hortik alda, hortik? Ez, hemenako, Claudio! Ertu zara, maitia! Kaixo! Bueno. Tira, ba! Zergatik ez duzu kontatzen anekdota hura, dutxarena, badakizu? Kontatzen duzu? Zezan didateia, anekdotaren bat baduzkagun da, pila baduzkagu, baina hura, grazioso cuanto menos esaten dana, ez da? Eta, normalean opari bat bialtzen dut, baina nik pentsatu dut, egingo duguna, olako dei bat edo olako abisu bat, ia noiz elkarrekin zerbait egiten dugun, ez dakit non, teatruan, telebistan, irratian, o zerbait, ez? Potxolo, agur eta ondo izan, maite zaitu dela pila. Bueno, Claudio eta bere dutxak. Egize da. Beste bat ere azaldu da. Bai, orain konturatzen naiz, dutxak badaukala, murukutru. Ni naizela bakarra, zurekin lo egin, eta gero dutxatu ez den bakarra. Jesus, neska. Itxoin, oaindik. Itxoin izan zara, baina ez gara dutxatu. Dutxatu ez gara egin? Bueno, oaindik badaukagu, dutxak egongo dira, hemen nun bait, Hanerekin gogoratzen dut, hau da marka egin, eta dutxa batean ere, elkarrekin dutxatzea ere sortatu zitzaigula. Gehiagorik ja, jendeak imagina dezak. Bueno, baina xehetasun gehiagorekin kontatzeko eskatzen zuena, nek? Baina azke gehiagorik gainera zen oso parregarria izan zela, ze nik lagundu behar izan nion berari, neoprenosko jantzia kentzen, eta neoprenosko zera kentzen, bat dana kentzen da, eta bueno. Eta momentu hori, elkarrezagutzeko momentu hona. Vale. Baina hori izan zen, ura izan zen. Josu emozionatu da, ja, hori pentsatzen, ja. Hanek artiburu dutxa batean, Josu. Hor sartzeko mon.
Lehen esan du horre Patriziak Bilboa aian oizkutezean, da baki oso Bilbo zalia zehala. Eta zein aukeratuko zenuke, Donosti o Bilbo bizitzeko, hola betiko? Donostian edarki bizi naiz, gustora. Lagunak ere oso onak ditut hemen, eta zukak izunez hemengo tugurio guztiak ezagutzen ditut, eta, bueno, ondo dau. Baina Bilbok badu bere puntazoa, eta ez da iritxarra bizitzeko. Aukeratzekotan, segun eta momentu honetan Donostian nago, eta hori dagoen aukera. Hala eta guztiz ere, Bilbon bizitzea gustatu izen zait, eta nik uste dut hemendik aurrera ere aukera izango dut. Bueno, Claudio Landak ere bizi izan du Madrilgo aventura, ona hemen zatitxo batzuk. Bueno, zatitxoak izan dira. Gerosiago ikusiko ditugu Madrilgo zatitxoak orain. Interruptus txiki bat egingo dugu. Horretara behartu ere egin naute, ez da, pixka bat ikusi duzuen. Interruptus txiki bat egingo dugu, test pertsonal bat egin nahi diogulako, Claudio Landari ez diot nik egingo. Ez datorrela, Joana Laseras. Bat, egingo doztazu. Baina, akit ez ezkizula asko gustatzen. Ez, baina, bueno, zuk egiten badiazu. Horregatik prestatu dugu. Bueno, test txiki bat izango da, test txikia. Eta gainera erantzun zehatzak eta zintzoak behar ditugu, bale? Bueno, zehatzak emango dizkizut. Eta gainera musika berezi bat jarriko dugu. Bai? Bai. Venga. Testaretzako musika. Ai, Diana Kroll. Diana Kroll eta niri gustatzen zaidan abestia. Eske, dena dakigu hemen. Zema dakizun? Beitu, Claudio, Google bilatzailea zure izena jartzen baldin badugu eta ziurraskizuk behin baino gehiagotan egin duzu. Hirugarren aukeran jartzen du Claudio Landa gay. Eta guk nahi duguna jakinda noiz esan zenuen zure buruari edo noiz aitortu zenuen gay naiz, homosexuala naiz. Nik nire buruari ez diot sekula esan. Noiz konturatu zinen, orduan? Noiz konturatu. Noiz sortu zen txotxi, gauza bera, ez dakit. Agian dutxaren batean, konturatuko nintzen. Orain pentsatzen ari naiz. A ber, ez dakit, ez dute, ez dago momentu bat. Zezuk Andregai bat izan zenuen. Ezagutu altzen nunala. Ez, baina badakit izan zenuela. Oso traumatizatuta bizi da gexoa. Baizea. Zu ezagutu zaituelako alegia. Bueno, baina, asuntoa da ez dagoela holan momentu bat esaten duzuna. Hemendik aurrera gehi izango naiz. Ez daukat, holan, kontzientzia hori ez daukat. Jende askok edabideetan publikoki esan izan du homosexuala dela, eta ez aizu iruditzen gero askotan hori bihurtzen dela haien ezaugarri nagusiena. Denbora guztian justifikatzen egon behar dutela bezala, ez? Beti elkarrizketa guztietan ateratzen dietela gai bera, gehi zara, homosexuala zara. Ez aizu iruditzen gehiegi dela hori? Gehiagia da. Bai? Oso gehiagia da. Ez dakit, niri behintzat ez diate holan ateratzen zera gehi asuntoarena, edo ja behintzat ja onartutzat ematen duelako jendea, eta ez dakit, ez daukat hor esperientza berezirik. Egia esango dizut, da lehenengo aldia, test honetan, lehenengo aldia izan da, gehiaren asuntoa horrela galdetu didatela. Baina ez duzu txartat hartu. Mesedez, ez da. Baina orain dela 10 urte galdetu izan balizu? Edo 12? Orain dela 10 urte? Ez da ere. Ordurako ja naturaltasuna ez bizi zenuen. Oin dela 10 urte zu elkar ezagutzen genuen. Eta batea dutxatu zinat, Por eso, tu ya sabes, zuk baia badakizu. Bueno, Claudio, dena ziur gaude, onako irudi eta hitzabek entzuten dituzunean, bagian horren besteko graziarik ez dizula egingo ikusi. Bertan, laguntzen eri naizela ni hiru gazte, homosexuala dianak, eta neri laguntza esketorri zaizkidala, bere bizitzan izandako zauriak sendatzen laguntzeko. Zetekan oso garbi ikusi izan dute, bere errealitatea gaztetan jasan izandako, familietan jasan izandako zauriak ondorioa dela. Ni batekin urte tardi daramat, eta bere egoera guztiz aldatu da, guztiz. Beste bikin... Zer nahi duzu ja ez dela homosexuala? Ez, guztiz aldatu da, eta ja neska batekin hasi da. Edo bestela lobotomia bat, ez? Latinez dago esaldi bat esaten dena, kontrafakta, hain zuzen, egintzen aurka ezilik eitzein.
Beno, hain justu ere, Jose Ignacio Munilla Donostiako gotzainak kalakan egin zituen adierazpen horiek, 2006an artean etzen gotzain, Zumarragako apaiz baizik, eta bai, argi esan zuen, bere ustez homosexualitatea gaixotasuna dela, eta berak 3 sendatuak zituela. Zer iruditzen zaizu hori? Sendatzen alda. Hori dio berak? Gaixotasuna da, baina sendatu daiteke. Gaixotasuna, bueno, baina ja gauza hoiei erantzun ematea ere, benetan niri lotxa ematen dit horri erantzun bat. Donostian gotzain dago gizon hau? Bai, izango ete da, baina kristauentzat eta fededunentzat eta katolikoentzat izango da, eta hala eta guztiz ere nik uste dut horrelako baina ez dut uste kristauen artean ere jarrera hori nagusitzen denik. Ez, baina horregatik esaten dizut, bere erantzunkizuna, osea, berak izugarrizko eragina izan dezakela jende horrengan, eta nik uste dut horrelako iritziak nik behintzat uste dut ez direla zuzenak. Dena den ez gara horren serio jarriko, badakit txutxumutxoak asko gustatzen zaizkizula, eta atzo jakingo zenuen Miguel Bosek bikiak izan dituela, alokairuzko ama baten bitartez estatu batuetan. Hori zeiru ditzen zaizu zuri? 55 urterekin bera bakarrik, eta 2 seme gainera. Bai, ez dakit, niri bera gustora baldin badago eta horrelako bide hori aukeratu baldin badu, zer esango dut, zorionak, aita izan delako. Gertutik oso ondo ezagutzen zaituen pertsona bati galdetu diogu, Claudio, aita moduan, nolakoa izango litzateke. ¿Neu? Claudio como padre. Pues mira, con mis hijas es estupendo. Sería un padre que jugaría muchísimo con sus hijos. ¿Le faltaría quizá un poquito de paciencia? No lo sé, la adquiriría. Qué remedio, ¿no? Pero yo creo que sería muy buen padre, Claudio. Sí, hombre, además te cambia la vida y tendría que, ahora mismo, él tiene una vida en la que no tiene esas responsabilidades, pero yo creo que sabría asumirlas estupendamente. Bai. A 2-2? Bai. Bueno, bere iritzia da, eta nik bat egiten dut, pazientzia pixka gehiago falta zai. Gainera, bere ama da, bere alabak zoragarriak dira, eta oso gustora egoten ez berarekin, eta bere alabekin, eta bera ikusita zenolako pazientzia duen, eta amek, amazaretenok, zenolako pazientzia duzuela, hori ikusita esaten du daizu. Izugarrizko meritua. Eta batez be, goizetan. Nik daukat, bai, zegara, niretzat... Goizarekin zuk zera daukazu. Obsesioa. Soldauska egin beharra izan bazenu gizara, joa. Gaizki, eskerrak, baina dutxarena eta goizarena niretzat traumatikoak dira. Onerako edo txarrerako. Esan nahi dut, umeak daudenean, goizetan, altxatu behar zara, nahi eta nahi ez. Bukaeran jeikitzen dira lehenago. Hori da. Eta nik hori ez nuke... Zuenean ere bai. Hombre, denetan. Ez nuke aguantatuko. Horrezagatik, bat nator... Patriziak esan duen. Bueno, zure familia, gai ez aldatu, zure familia oso handia da, zazpian aiarre bazarete, eta esan genezake Euskal munduan ere oso ezaguna dela. Anaiarrebak dituzu politika munduan, kulturan, pintorea, unibertsitateko irakasle, abokatu, eta zu esan genezake zarela, telebista mundu harin honetan sartuta dagoen bakarra. Ez dakit horregatik inoiz sentitu otezaren zure familiako ardi beltza. Ez, sokole bez. Perla beltza bai. Baina ardia ez, horrela ez naute tratatu sekulera. Begira, zer esan duen honen inguruan, zure anaia Karmelok. Bai? Bai. Nik uste dut ezetz. Eta uste dut ezetz, lehenengo, nahiko hemen emandako iritzi eta nahiko argi gelditu da, lehenengo eta behin ez garelako inoiz hartalde izan. Nik uste dut, asko izan da ere, bakoitzak bere bidea egin izan du, eta ondo, gure artean oso ondo moldatzen gara, baina bakoitza berea izan da. Orduan, nik uste Claudio izan dela berritzailea. Berritzailea oso adjetibo polita da, ez? Bai. Berezia izan zara familian, orduan, ez da? Bueno, nik uste dut Karmelok argi izan duela. Asko garela, baina bakoitzak badu bere izaera, eta nik uste dut bereziak denok garela. Bakoitza bere erara, eta oso... anaia eta arreba bereziak dauzkat, bakoitzak badu bere berezitasuna, eta beti azpimarratu eta beti bultzatu izan dugu elkarrekin hori, bakoitzaren berezitasuna. Bueno, nik alderak egiten dizkizu, baina Facebook bitartez, egun hauetan ere jendeak alderak utzi ditu zuretzako, eta adibidez, Inigok esaten digu. Bermeoko Inigok. Bermeoko Inigok. Bermekoa. Inigok esaten digu. Bermeoko Inigok, bai? Inigok esaten...
Inigok esaten digu. Etxe horretan, zurean, ziurraski Otegiri buruz hitz egiten dela. Baina Belen Estebanek baldu jarraitzailerik zure etxean. Galdera surrealista iruditu zait. Inigo, galdera surrealista iruditu zait. Belen Estebanen jarraitzailerik ote da nire etxean. Nire etxea, zer ez nahi du, nire familiaren etxean? Familia, noski. Anai Arrebekin zaudenean, bata politikaria, bestela bokatua, bestela hitz egiten duzu Belen Estebanek edo Carmelo Mana, badakidala asko gustatzen zaizula. Bueno, gustatu, a ber, divertitzen naiz. Belen Esteban ez zait gustatzen, eta Carmelo Mana gustatzea asko esatea da. Baina ez dut uste nire Anai Arreben artean tokirik dagoen euren elkarrizketetan edo euren solasaldietan ez dago Belen Esteban eta horrelakorik ez dut uste. Inigo ez. Claudio, orain aipatzen duzula Anai Arrebak, nola darmazu Anaiak kartzelatik sartu eta irten hori, eta nola darmazu inguruko jendeak, ere bai zure amak adibidez? Ba, gaizki, oso gaizki. Baina hori logikoa da, ez? Anaia bat gartzelan izatea edo familiako bat edo gogorra da, familia osoa. Bueno, baditut 3 adjetibo zuretzako, 2 aukeratu behar dituzu eta bat kanpoan utzi zurekin ez datorrelako gehiegi bat. Bale? Zaila da, Alaia, zoriontsua eta zintzoa. Aukeratu behar ditut 2. Bat utzi kanpoan ez dagoelako zurekin oso... Bat kanpoan. Ni badakit. A ber, bota. Zintzoa. Zintzoa zer kanpoan? Ba ez. Zintzu ziren bestiak. Alaia eta zoriontsua? Alaia. Eta zintzoa? Alaia. Ez que kontra egitearen el listo hemen da ona. Ez. Bez, zintzoa. Bueno, kentzearen zintzoa. Baina ez dut zintzoa naizela. Bai, ez da zaila da, ez da asmatzea. Bueno. Bai. Eta badaukagu beste galdera bat, herritar batek egindakoa zuretzako. Aber, nola erantzuten diozun honi? A ber. Apa, Claudio. Esango zein da zure gorputzeko atali politena? Anabel Arraizak ezagutzen du. Parregin dut da. Parregin du. Ba, ez dakit. Oaindik neure burua, edo nire gorputzaren atal batzuk deskubritzeke dauzkadalako. Ez dakit. Benetan, ez dakit zein esango nuken. Bueno, eta bukatzeko, Claudio, zure bizitzan oso garrantzitsua den pertsona bati buruz nahi dizut galdetu, zure amari buruz. Zein izan da zure amari eman diozun pozik handiena bizitzan, bai. Beitu gainera hor daukagu argazkia. Ai, por mesede. Zelako flekilloa zuke, Ai, ama, kalimero, moment, bai. Ai, ama, eta erramunda bestea. Zure ama oso harro gongo da zutaz, ez da naiz, eta zu familian agian diferenteena izan zure. Bueno, baina guztiez, ez? Anaia, binan la deskojonatzen dago. Hau nahita jarri oso, kenduixu, hau. Nik pozik handiena ez dakit, baina berak postazuna eta momentu alai asko eta zoragarri asko eman dizkit. Eta ez dago nitaz bakarrik arro, dago Anai Arreba guztiez arro. Bueno, batestak ez aizkizu gustatzen, baina ondo egin duzu, Bai? Joan Alaseras, esker mila, pasagabon! Claudio. Zer? Hau azeri hutsa da, edo mutil honek latinez ere badaki pentsatuko duzu asko. Eta ez ote da ala? Ba oteraki mutil honek, latinez ere. Ba galdera horri ongien erantzun diezaiokeen pertsonaren gana jo dugu. Claudio ezagutu nuen 15 edo 16 urte zituenean. Sanadiango institutoan, bupeko 2. kurtsoa egiten ari zera. Ni ere garai hartan gaztea nintzen. Eta, nire lehenengo urteak ziren irakasle, eta, latina ematen nuen. Oso mutil zelebrea, atsegina, alaia, bizi-bizia, eta lagunkorra ere. Beste instituto batera joan nintzenean, Arrebarekin lan egin nuen, eta berak gogorarazi zidan nebaren irakasle hoian nintzela. Hori dela eta ez dela beti izan dut gogoan, Claudio. Gero bapatean egun batean telebistan ikusi nuenean, mikrofonoa eskuan, benetan ez ninduen gehiegi harritu. Gaztarotik habilidadeak berez atera zitzaizkiolako. Beno, Claudio, zure arrakasta, zure ibilbideaz asko posten naiz, eta, ikusten zaitudanean,
inolako nostalgia eta arrotasuna sentitzen dut. Ia ber egun batean kafetxo bat hartzen dugun, agur bero bat. Agur. Latinezko irakaslea. Zuen latineko irakaslea. Rosarun rosi. Zire inoiz hartzen irakaslea. Katilinariak ikasi nituen, bueno, goitxik bera. Aluzinatut, Arrituta geratu zara, Baina benetan, ez dakit nola egiten duzu. Eta begira lan egin dute men, nanitzelen, baina eske latinezko irakaslea. Bueno, bai, kafe bat hartuko dugu. Zenbat jenderekin geratu behar duzun, Claudio? Bai, egize da, dutxak hartzeko badakizu. Bueno, Claudio, esan duzu, bihotza une honetan erdibituta duzula Donostia eta Bilbo artean. Baina zure sorterria herri bada, Bizkaiko kostako Ea, herri txiki hori. Zer da une honetan Ea zuretzat, Amaguada izateaz gain? Ba, zuk ja erantzuna eman diozu, Amaguada batez ere. Eta deskantzatzeko leku bat ere bada. Han tokitxo bat ere badaukadalako, eta pixka bat deskonektatzeko... Tokitxoa baino Zure gela? Toki eder badaukazu. Bueno, tokitxo. Zure gela? Hemen txio sorginen laratzera etorri zitzaigunean, Amaguada... Egize da... Amaguada zenbat aldatu dira. Ez que denok aldatu gara. Claudio. Ni posik. Hemen txeukagu Mikel Urdangarin. Ai, claro, bere fan amorratua. Mikel Urdangarinen musika asko gustatzen zitzaion, eta Mikel etorri zen lore sorta bat emateko. Eta Pantxike! Pantxike! Eskerrik asko torteagatik. Baina hau konta, Pantxike, Rekplay eta bideo grabau, eta batzuk esaten da, zuk asmatutako pertsonajia da. Hau asmatutako pertsonajia da. Hau marabila bada, hau marabila bada. Ama! Ama! Ama, nire ama! Nire ama! Txulazo batekin. Ja. Zertzuk esan ez dut entzu. Entonces entzun, obseso van a ser. Ez da gixe. Ez da izango egize. Hoxe zatzoneke. Ez da zetsu gora eta zetsu bera. Beti, honek izan zu. Hau baina formala hori. Alkain ez da. Ai, ama! Amaguada! Amaguada eta Pantxike. Bikote derra. Bikote derra. Eta zenbat aipatzen genituen. Bai, sobien laratza, iaia gauero. Nere sartzen zuen. Bai. Tarte berezia zuen. Bai, egize da. Bai, Claudio. Oine ama ikusi dugu ez, ama aipatu dugu, baina lehen esan da bezala famili handi ziatezuek, anai arreba asko ziate. Baina oain da 4 urte asko, zuk gazteikan, oaindik oso gazti ezinan, 4 urte zinun 1971an, atia galdu zen nuen. Da ze guatzezea, ze oroitzapen da gazu behartazo? Ba, egize esan, hain txikian nintzen hiltzenean, ez dut olan berez oroitzapen zehatzik. Nik uste dut, nik gogoratzen dudala aita, batez be gero ikusi ditudan argazkien gati. Batez be, eta, bueno, anai arrebok kontatutakoagatik, ez? Eta amak berak, ez? Baina ez daukat, badauzkat momentu batzuk, bizikleta hori bat oparitu zidanean, eta nik uste dut momentu hura bergogoratzen, bai, gogoratzen dudala zerbait. Hala eta guztiz ere nik uste dut argazkiei esker hori, bera nolakoa zan, eta hori gogoratzen dudala, baina egia zan ez nuen nire aita ondo esagutzeko aukerarik. Makina bat lan egin behar izango zuen, Amaguada gaixoak, senarri gabe 7 seme alaba aurrera ateratzeko. Bai horixe. Bueno, landatarrak, 7 nebarreba eta txikarrena, Claudio Bera. Irudia datorki tolako txupete handi batekin eta ezin kendu jatun eskasa, eta Amaguada betik eskatuta besteok ederragoak, eta bera arrautzaren gorringoa botatzen zion esneari, holan vitamina pizka bat izateko, badakizu lehengo ohiturak eta, baina bera eskasa zen, eta irudia datorkit ere zubangia baten moduan, jolasten. Jendearekin komunikatzeko almen handia eukidu beti eta dauka, ez da oso modu naturalean edonorekin erlazionatzeko. Hemen zegoen señora, doña Antonia Paz, eta berari kantatu egiten zion, eta honek txiki zen, eta ia esaten zion, hau artista izango da, hau Claudillo izango da, eta holakoak, ez? Zure osaba favorito ez da izango, ez da? Bai. Zaila daukeratzen, ez? Baina, karo, eta nik hainbeste osaba bat izeko eukin da, beti izan da desberdina, ez? Beste osaba mota bat izan da, gaztena izanik beti
osaba izataz gain laguna edo, mutien historioak partekatzen ditugu, ez da egit, eta gero asteburuetan edo afaltzera ere joan izan gara Bera eta Maialen, nire lengusina, eta horregatik beti izan dut, hori, osaba berezia, ez, gazteagoa, modernoagoa, beti lagundu izan nago gauza horietan. Ilusioz beteriko pertsona izan da beti, ez? Oso alaia, oso maitekorra eta beti oso maitatua. Bai familian eta nik uste dut herrian eta inguru guztietan. Aupa, Claudio! Bueno, zenolako poza ematen duen, hor sorginen laratzean aspaldi aipatzen genituen bi horiek oraindik balkoitik agurre egiten ari zaizkigula, eta zuek seguru asko amagoa da eta Pantxike begira egongo zarete eta musu handi bana hartu ezazue. Bueno, Claudio Landaren haurtzaro eta gaztaroa aipatu ditugu, eta iraganera eraman gaituzte, eta bertan jarraituko dugu ondorengo minutuetan ere, gurekin da, Iñigo Arbitza! Opa, Iñigo! Gabon! Arbitza! Gabon denori! Beste plato batean, izura atzetik beti. Bueno, platoetan izango da, Hoxe, kalekoa kalean utzi beharko dugu. Aldageletan, dutxatan. Pasa palabra etemen baldago. Ez dute jarri horrenik, ez? Ideia emango dut. Aizu, Claudio, zutani gazteak gara, denok gara gazteak, baina gazteagoak ere izanak bagara, eta ni behitzan ere burua 80ko hamarkadan ez dakizu ze ondo pasan nuen, eta jakinaiko nuke zu nolakoa zinean garaia hartan, 80garren hamarkadan, nola pasatu zenuen, ze maltzurkeri egintzen dituen, eta irudiaren nolakoa zen zure irudia. Zu gogoan alduzu gutxikora bera 81. urtean, 80. urtean, nolakoa zinen? Ez dut gogoratzen, benetan, baina imaginatzen dut guztiok, begira. Ara, ikusi, argazki hori. Claudio, soldadutzarik ez zenuen egin, beraz, guardia zibila izan zinen. Bueno, paiztea. Bueno, aizu, nire... Legionario ematen du, ez zola? Nire aro kontestatarioa zen. Baina non, aizu, nire arreba akatu ingo dute. Claudio, gaizto aurpegia jartzen duzola, interesgarri bezala egiten. Betaurreko horiek ere, Zuzu, Ilea bai. Ilea zen, ilea baneukan. Horriantzera, Baneukan, hori demostratzen du. Eta gainera uste dut, kamara laguna zenukala, ez hor posatzen behintzat ikusten zaizu nahiko eroso zaudela. Inigo, badakizu gustatzen zaigulako. Hoxe, Kameran aurrean alakoa gara. Aizu, Claudio, garai hartan, zu oso musika zalea zara, ojapi den elkarrekin ere musika auki dugu hor. Punki gara iriketzen hori izan? Ez punki baino, neu nintzen arraroa. Zinen. Nintzen, bai. Orain berezia. Ez lehen arraroa eta orain berezia. Nik egia esan, Claudio, punki itxura. Zera, irakasleak esan du, celebrea. Celebrea esan nahiko zuen. Hori da. Celebre. Oain celebre orain da. Dana dela, punki itxura nik ez dut ematen, baina garai hartan bazeduen hainbat musika, hainbat kantu, ez dakit, igual hola, grito de guerra esaten ziren horietakoak, ez? Jo, pillo zeuden. Bai? Batean bat entzungo aldugu, Eskorbuto, gogoan? Hori dantzatzen genuen, festetan. Baina, nik uste dut zure oiua... Beste hau. Beste hau. Duran. Hombre, ez que moderno berriak edo... Horixe, nik uste zutani modernoak izan ginela Modern Talking, Pet Shop Boys. Pet Shop Boys zen, la bomba. Olako ombrera jarrita, hileak oniaino, niko nahi ere jarritzen dut, hilearekin. Zuko nahi dira okazulako, Bai. Baina, zurekin bat nator, hori zen. Eta gero Alaska eta Dinarama, eta bai. A quien le importa, eta hori. Gero hori gaine himno bat, bilakatu zen ez, kantu hori. Aizu, txikitan, nik izan ditunak, Exin Castillos, Cinexin, Tente, Madelman, Hyperman txulazo batzuk ziren. Gero lagun batzuri nazia noizian behin kentzen nien, ze gustatzen zitzaien naziarekin ibiltzea, ze ni ere gauzatxo esango dizut. Futbolatzei bat ere gustatzen. Ez zaizu? Ez, zu txikitan nostikoak ematen altzen izkio maloiari. Kueba. Futbolean. Futbolean ez. Igual brileta eta hola, brilet, barrene eta... Neu joaten nintzen gero futbolean aritzen zirenekin gero poteatzera eta hori. Bai. Bai, hori gustatzen ziren. Horun futbola ez zerre. Futbola ez. Bueno, zer gertatu zen balak izu 80. urtean, Claudio? Zer gertatu zen? Orain aste arte honetan, 30 urte bete dira, realak, realak ez, Zamorak, kriston gola sartu zuela.
Azkeneko minutuan eta Realari ligako titulua eman ziona. Xixonen izan zen, Xixonen izan zen, bai, Molinonen, zuk hain maite duzu niri horretan. Bai, egizena. Xixonen. Eta Aste Santuan bertan egon naiz. Dakit. Baita ere. Aizu, baditu behar esan, zita bat egiteko. Josu, eta orain esaten diazu, Xixonen egon garela eta elkarrekin ez garela. Bai, kontua da, garaipen izugarria izan zela, eta nik uste dut, etenok nola baitere, ospatu genuela. Zuk ospakizunik izan altzen nuen, Claudio? Ba, begira, garai horretan Bilbo nengoen. Eta orduan, garo, nik Bilbo atletikek irabazitako ligak eta hoiek gogoratzen ditut. Zera gabarrak eta hoiek, baina errealeko zera triunfoak edo ez nituen ospatu. Azpeitialdean, bai, esa Xavier, uste ederra montatu zen dutela. Ni orduan azkoitian bizi ginen, eta primeran gogoratzen dut, Josean Alkortak kontatu zigun golaren ondoren kalera irten eta lagun denok batera kalera irten eta elkar nola besarkatu genuen eta eromen ikaragarria izan zen. Bai, egia esan, ez dakizu Drogeriko nolako... Javier nola besarkatu nuen eta oraindik gogoan daukat. Eta emozionatu egiten zara gainera, Bai, olakoa da. Bueno, alakorik berriz ez dugu lortuko. Orain dela urte ez asko hainbeste ere, aukera izan Jetxe horretik, bigarren maila. Zuk laguna zenuen Denuesekin. Zuk elkarrizketatu zenuen, frantsesez. Frantsesez, bai. Xabi Alonso realean zegoenean, bai. Pero hori da kontua, gauza bada futbola gustatzea eta besteak gero futboleri buruz hitz egitea lanbida dela eta ez da. Bai, tokatu zait. Lehen Edurne Garmentek esan du, hasieran Radio Euskadirako lan egiten nuenean, futbolari buruz behar izan nuen. Claudio, jakin dezagun, memoriak zer bestelakoak utzi dizigun guztia honen inguruan. Bueno, nik nuen bizi, ni 84koa naizelako, eta hori uste dut 81 edola izan zela, baina bueno, etxean egia esan nahiko realzaleak dira, eta bai jarraitzu zutela, eta bai hitz egin izan dela askotan. Orduan Sportingeko entrenatzailea Vicente Miera zen eta beran bitartez sarrerak lortu nituen eta gogoratzen naiz lo egiteko ere, kotxean bertan lo egin behar izan genuen, zatik ez zegoelako hoteletan tokirik ere ez. Pentsatzen dut nire aitak eta anaiek bizi izan zutela. Ni gaztetxoan nintzen ez dut esango zenbate urte neuzkan. Baina, bai, pentsatzen dut, etxean bizi izan zala. Yo era el responsable de deportes de Herri Ratia. Yo estaba ya al borde del campo con unos policías que lo único que hacían era agarrarnos para que no saliéramos. Ya en cuanto el árbitro pitó el final del partido, Enrique Negreira dijo esto se acabó, salimos todos, los policías dijeron retiraros y fue algo verdaderamente que no habíamos vivido, ¿no? Kanpora bidean nijoala, esan nuen eon momentu baten, eta orduan izan zan gola, ez? Da nire alboan zegoen lehenengo gizonai nik heldu nion eta hasi nintzen ospatzen, ez? Da gizon horrek esan zian oso azarra eta gaina, oiga, por favor, que yo soy del Sporting. Da, nik esan nion, bueno, como si quieres ser del Madrid, me es igual. La Real Sociedad por parte de Zamora acaba de conseguir el gol del empate. Inenarrable, señores. Era algo, un hito, quitarles al Madrid y al Barcelona, que tenían todo el dinero del mundo, que de repente un equipo humilde como la Real Sociedad lograra el título de Liga, había sido un hecho que se valoraba desde muchos puntos de vista, no solo ya desde el punto de vista deportivo. La historia hace 30 años fue inolvidable y yo creo que irrepetible en la historia de la Real. Izugarria, bueno, nik orain azterketa bat jarriko dizut, Claudio. Bai, irakaslearen hitzak entzun ditut eta ikusi behar dut orain, xelebre izaten jarraitzen ote duzuna. Irudi bat jarriko dizut eta ea topatzen duzun nik nahi dudana. Zuk nahi duzuna. Bai, ara, ikusi hemen daukagun irudia hau. Altxauko naz edo hemendik? Liga irabazi zuen Realaren amaikakoa. Zamora hor dago tartean. Ai, ama, eta talde honek sartu zuen gol famatura 81. urtean. Zutik, Arkona da, bueno, jende pilo bat hor zutik, eta beste batzuk hemen, belauniko, beko aldean. Zer daukate berezia aman komunean? Bigotea. Bueno! Bigotea. Aurrenekoan zaturuztegi. Ez un mitikoa da. Garai hartako errealeko bigoteak ziren marka de la casa esaten dena, Eta Larrañaga bigarren zatian irten zen, baina bazuen eta badu bigotea. Bigotie.
Bai. Aizuk edo, eta zu bigotea guztok alduzu. Musukatzeko inozu edo? Orokorkiari naiz. Dutxatzeko? Zuk inoiz eraman aluzu bigotea. Nik bai. Eta? Bakendu beharra. Zergatik? Ez dakit, honen moda badirudi. Norbait kexatuta? Akaso. Horregatik ez nahi dut musukatzeko. Elkarri ezpetatua zein da orain. Ara, bestu. Egia, eske berak sartzen du bezala. Ez, baina zen, ja, dagoeneko kuriositatea. Baina musukatzeko agian ez dakit... Ez daizu gustatzen orduan, musukatu bigote dun bati? Ez dugu gogoratzen. Amigo. Ez dugu gogoratzen orain. Eta zu bigotearekin ere ez duzu inoiz. Ez da inauteritan ere, adibidez. Ez. Iledunak ez ezkizu gustatzen orduan. Ez dut esan nahi, bigotearekin bibotea duten asko ezagutzen ditut, oso ondo daude, eta baina nik behintzat ez dut lan sekula izan. Bigotea izan zenun? Bai, bigotea eta perilla gainera. Eta perilla. Kendu beharra Xabier eta hortxe geratuko zara, zergatik ez dizut esango. Badaude batzuk, bigotearekin, bigotegaz, sexiago daudenak, ez da? Izan daitezke, ez dakit. Badauzkagu irudi batzuk, eta jarriko dugu bigotegaz... Eta bigote barik. Vale, ikus dezagun. Bueno, baina aurretikan jakin dezagun zeintzuk diren iritziak. Bigotearekin edo bigoterik gabe gustatzen dute zaizkigun. Niri berdin zait. Bai, zurian abel. Nik nahiago gabe. Gabe. Nire bikotekidea bintzat. Nik sekula ez du izan. Gabe. Nik hola iruzpale honeko bizar lardatxoi Bueno, baina bizar lardatxa eta bigotea gauza desberri dira. Karo, bibote, esaten duzu. Ikusi hau, Claudio. Bai. Bueno. Gero, deserosoa zure bikote. Dauka iritzeztaneko, ez? Bésame una vez. Baina esan, ez dut muxukatu inoiz bibotea duen gizon bat. Osek ez dakit. Bizarra daukana bai, baina bibotearekin ez. Nik aurretik ganauka, nik 17 urten eskanetik Bilbao Athletic jokatzen nuenean erabaki nuen ustea bigotea. ¿Puedo hacer algo por usted? ¿Qué pregunta tan absurda? Ez dut izan bikotekideik inoiz bigotearekin, eta, bueno, jarriko balu, kentzeko esango nion, eta listo. Zakit. Ez, osea, uste aurpegi batzuetan oso ondo geratzen dela, bigotea. Bekatzi poneta, urduri jatzen aizenean buzkarra gateatzen zaizki! Oain, arrazoi gabe, egune baten, zen edaki, moztu igual egingo dut, baina ez dut uste behin honuzkeo. Azkargorta behin edo. Ez dut uste. Ez du sekularekin du azkargorta? Nik dakidala ez. Guk irakasle izan genuen urte askoan, orduan bazuen bibotea, oraindik ere badu eta gainera kenduko balu ezagutuko algenuke. Eta pasa hori da gainera bibotea daraman batek kentzen duen aznara adibidez. Biboterik gabe, ni arraro. Biboteakin edo Chaplin bibote bezala badere. edo, Segun zein Bueno, gero hor beste gipuzkoar ilustre batzuk ikusi ditugu, Porrotx, Xavier Saldias. Eta bigoteak bauka bere estena, ez? Saldias eta bigotea, osea, hori da. Bigoteak abestia eta guzti dauka, eske. Bueno, badauda hainbat pertsona ere bibote lehen esaten duena, ez? Bibotearekin edo bigoterik gabe aldatzen direnak. Baina nik uste dut, Claudio, orain arrazoia emango diazula, ze bigotearekin nik uste dut guapoagoak daudela. Ez dakit. Hauek bai. Ikusi ditugunak bai. Bueno, zuk norden Miguel Ángel Silvestre? Bai, el duke, bai, dukia. Gabe edo kin? Egon daiteke. Amigo, horren hemen bigoteak ez dizu molestatzen zuri. Nik esan dut niri ez didala molestatzen, bai, eta kasu honetan. A ber, urrengoa, hau etxeko dugu Gasteiztarra, Unaxu Galde, aktorea, kin edo gabe? A ber, kendu. Kendu bigotea. Atzera bota dezakegu. A ber, kendu, atzea bota. VTR, atzea, ez ondo. Nik uste... Txomi, no ondo. Gabe, hobeto dago. Gabe. Bueno, eta orain, la prueba del algodón, esaten den bezala, datorren urrengo horrek bigotea behar Ara. Hau atera behar altzego. Ze bigote jarri behar diazu. Ai, txitxe! Txomin, sartu, ipini bigotie! Ai, ama! Ui, gainera kanoso jarri diete, txuri-txuria. Hori azkargortaren, hori esan behar dizun! Azkargortaren bigotea jarri diete.
Ai, hau falta zaio nahi txitxeri. Bueno, aterako zaio. Utzi zu, egun batin utzi. Bete barria. Baina aspertuta egoten nintzen, utzi nuen. Bibotea bertan izan zen, no? Negargarri geratzen zitzaigun. Neure buruak nazka emateraino, bai. Baina aspertuta egoten ginen. Ez ipina orduan. Bera, amaitzeko, Claudio, nila nijoa, ze bibotea ustean nijoa korrika eta presaka, bai, arrakasta gehiago daukadan, zukin. Zera, esan behar dizut, ikerketa soziologiko bat egin dugula anitzeleen, eta gure ondorio zuzenena izan dela, bibotea Gipuzkoarron gauza dela. Eta zer pasatzen da? Zu, bai, Gipuzkoarrona, eta zu Bizkaitarra zarela. Beraz, baina Gipuzkoar kompletua ez da, Xabier. Sentitzen dut, baina Gipuzkoar kompletua izateko. Ikusi behar du, Claudio Giza horrek etorriona, heldu eta bataiatuta geratzen zara Gipuzkoar bezala. Gabon, Claudio! Gabon, Claudio! Horrela ere guapozu, primeran. Oain, oso alda. Inigo Arbitza, eskerrik asko! Oso alda, Inigo. Bueno. Ligatzera joango nez honekin. Lagunok, Claudio Landa, biziki maite dugu etxe honetan, badakizue, nik pertsonalki oso kutxuna dut, asko maite dut. Naiz eta makina bat aldiz adarra jo berak neuri. Txeda. Zu ez disimulatu, desahogo. Nik maizer. Oi, ama. Kontagiosoa da. Ai, ikutu. Semana ikusten duguna. Esperientza berriak niretzat, Xabi? Bueno, Raquel Mosquera. Orgasmo, no entiendo. Orgasmo, Claudio, eta esperientzia berri hauek zer moduz? Ondo, gustora. ¿Qué pasa, chavalote? Brasileinekin, haiek aztoratzen gintuzten. Ikusten zen zure burua hor, Xabier. Plumoiarekin dinazu? Bai, horregatik, paperak aldatuta eta... Atera intzait. Ateratzen zaio. Bueno, dena denik, benetan, ikusi ditugu Claudioren aspaldiko imaginak eta zu askotan agertzen zinen, esan beharra dut, asko mejoratu duzula, Bigoteakin ez? Eskerrik asko. Bigoteakin ez? Zenbat zor dizut? Gero, zeinen dugu gero. Edurne? Bai, badia, niri Claudio egiten duena oso zaila iruditzen zaiz, eta meritu handikoa. Ez, esan nahi dut, badia, bere esparru pribatuan oso kanberroa dianak, baina gero lanean serio planta hartzen dutenak. Eta kontrakoa, bere bizitza pribatuan, serioa dianak, baina gero aktorre lanean edo zer egiteko gai dianak. Nire ustez, zuk zure lanean hainbeste ematen duzu, zure pertsonatik, hainbesteko nortasuna eranzten diozu egiten duzun guztiari, etengabe biluzten zarela. Etengabe azkenan agerian geratzen dela nolakoa zaren. Niretzako hori da zaiena, ez dakizuk zer pentsatzen duzu. Nik ez dakitera bat biluztu egiten nahi zen, Ez dut uste. Asko bai. Nik uste dut... Bueno, ez diot hori kendu, Ez dut uste, jolastea da. Baina bere bizitzatik asko ematen du. Bueno, nik uste dut guztiok gure lanbidea maite dugunok behintzat asko ematen dugula. Eta hori ematean, norberaren esentziatik asko ematea logikoa da, eta hori. Hala eta guztiz ere nik ez dut uste lanean biluzten nahi zenik, benetan. Nik nire lana gustoko dudanez, askotan gozatu egiten dut. Eta gozatzean, divertitzen naiz. Eta, bueno, alde Claudio divertigarri hori eta ikus daiteke eta... Baina beste Claudio batzuk ere badaude. Eta ez dut uste horiek lanean ikusiko direnik. Claudio, antzesten ere aritu izan zara? Bai. Eta nire ustez badago esparru hor, kolokan dagoen esparru bat, performantzak, nire ustez. Performantzak? Baiz, ez zure pasioak dira moda batetik, musika bestetik, dantza bestetik, ez? Bueno, baina ez dut lan. A ber, hor bentaberri ikusten dut, bueno, begira, egia esan. Eta esan behar dut, aktore bezala ez naiz ona.
Eta hori aitortu behar den gauza bat da, ze hor dago, aktorea txarra naiz. Baina Bentaberrin eta Kilkoskin izan nuen kameo txiki bat. Baina horietan izan dudan aukera oso ona izan da, aktore honak ezagutzeko aukera izan dudalako. Baina ez da, nik berez aktore... Maribi Bilbaorekin ere aritu zinen, ez? Bai, ikasi nuen, Maribi Bilbaorekin. Gustatu bai, baina aktoreak zaretenok... Bueno, baina esan nahi dut aktore lan egin duzuenok eta ongi egiten duzuenok, izugarrizko lan hona egiten duzu eta nik ez dut nire burua hor kokatzen. Zuk ikasi kazetaritza egin duzu. Bai, baina dena den antzerkia ere ikasi nuen. Baina, bueno, ikastea da gauza bat, eta gero ondo aritzean ikusten dut aktore hona izateko, edo aktorea izateko lan handia egin behar dela, eta ni maila horretara ez naiz heltzen. Bai, Claudio, jo Madrilen egon zinean Telecincon da hainbat programatan, horko saltxa txutxumutxu oitan, da prensa arroxa eta hoiedanetan pixkat nahiko barrutik ezagutu zinun. Eta gero berriz egin zinean Euskal Herria bueltatu. Eta hoi ze irututzen zaizu, igual mundu gordin xamarra, hau nahi edezu han bizitzia baino? Askoz be gustora Euskal Herrian dudik gabe. Gertatzen dena da, hemen lanik ez dagoenean, beste non baitera jo behar duzula. Eta, bueno, Madrilen lan egiteko aukera izan nuen, eta hura aprobetxatu nuen. Ondo aprobetxatuta gainera. Bertan... lan egiten duen jende asko ezagutzeko aukera izan nuelako, eta, bueno, kontaktuak... Oso desberdina, alda hango lan egiteko modua eta... Telebista... Presio handiagoa eta etzen nuen sumatu? Nik ez. A ber, esan nahi dut, nik Madrilen egin dudan lana izan da txikia, eta ez da lehenengo mailako edo lehenengo filakoa izan, eta orduan hor bai presio handia soma daitekela, ez da, aurkezle, saio baten aurkezle izatea. Ez, nik ez nun, ez. Hemen, bai badaudela presio horiek, ez? Eta, bueno, nik uste dut hemen egiten dugun lanak baduela. Bere alde onak ditu, niri asko gustatzen zait, baina bere alde txarrak ere. Telebista Madrilen egitea, Singapurren egitea, Euskal Herrian, Amoroton, zein Kuenkan, nik uste dut funtsean gauza bera da. Medio gehiago gutxiago, diru gehiago gutxiago daiteke, baina azken finean telebista komunikatzea da, eta kamarari begira, baina konturatzea hor beste aldean hainbat jende dagoela, eta zerbait egitea, entretenitzea, informatzea dena den. Eta hori berdina da edozein lekutan. Bueno, eta Singapurren, Amoroton, Txipren, edozein lekutan telebista aurkezleak bai ondo bizi garela, ez da? Iritzi hori asko zabalduta dago, behintzat gizartean. Egia ote da hain ongi bizi garela? Jaun Andreok, soziologia ikerketa bat eskatu diogu, nola esan, tira, gure arteko espezialista bati, espezialista deituko diot. Iker dezan eskatu diogu, jendeak zergatik uste duen, telebistan lan egiten dugunok, erregeen pare bizi garela. Datorrela gure kaleko soziologoa. Mikel Elizegi! Bueno, aspaldiko zuko zako ze atzo elkarrik usegeru. Hori ala da. Herri osako ardoa bezala da. Soziologo beren sozioloko, esan. Sozioloko? Denetatik pizka bat sozioloko. Baina guapoa ere. Baita ere, guapo, así que... Asko gaude gaur hemen guapo. Mikel. Jangoiko zeiten duen. Mikel, egia alda jendeak hori uste duela, orokorrean. Telebistako aurkezleak oso ondo bizi garela. Orokorrean bai. Esaten dute oso ongi bizi garela. Zergatik? Erlazionatzen dute telebista diruarekin. Orduan esaten dute telebistan lan egiten dugunok, diru asko irabazten dugula, eta ongi bizi garela, Xabier. Bueno, baina zu frogatuko duzu, hori ez dela egia. Hori ez da egia, Claudio. Ez beti behintzat. Telebistak sorpresa handiak ematen ditu. Eta neri bat pasazait. Ikusiko, emaiok. Kontuz, Martxelo, kontuz. Hori txakurran kaka, gizona. Txakurran kaka, kontuz ibili. Yes. Osongi, Martxelo, botatxari baloia, botatxari. Jolastu bestekin gizona, jolastu. Ez da gautu honegan mutiko neken. Aspertua nago, aspertua beti pipak jaten, hartoa jaten, hemen parkian, bai. Ea, kastinatik deitzen jaten, telebistan lan egiteko kastina egin dut. Ikusten alduzu, Mikel Elizegi, famatuak elkarrizketatzen. Messi, Niko Txar,
Belen Esteban. Bueno, Belen Esteban ez zai gustatzen. Bueno. Edo agian, zu elkarrizketatuko zaitut. Gabon, hartziki, segizalarro. Zuek zer uste duzu, telebistako aurkezleak eta ongi bizi direla? Oso. Bai. Zergatik pentsatzen duzu eba hori? Dirua asko irazte duelako. Errexan, erustez. Errexa, alda telebistan lan egitea bai? Bai. Horre bai, engoa tinetikan. Engoa oso ondo bizi diana, este batzu, Nere nagusiari deitu, berak hartuko du, eta esaiozu, jo, Mikel Daunkrak benetan hartu, eta posible da, mesedez? Lagunduko jazue? Ez du hartzen. Esan nerekin zaudela, Eta zer uste, diru asko irabazten dela telebistan? Onar bai, ez? Oporretan, egongo da? Aluita, oporretan? Izango da. Ik ze uste, unek diru asko irabaziko dela? Bueno, pixka bai, ez? Pixka irabazi bako, Ez du hartzen. Bai, atzale hon. Sekula pentsatu alduzu telebistan lan egitea? Beitu gauza ba, nahokalian hemen bretxan frentian Mikelekin. Neko alperra, juerrizta arpegiak, baina ez dakit, no? Puntualisten badanea alako gauzak. Zergatik, barkatu? Etortzen zaizulako jendea. Zu ez zaizu gustatzen famosa du izatea horrelakoa, ez. De incognito. Hori. And the telebista, you see the Basque telebista? No? Not really. A bit. Seen some pelota, maybe. Pelota? Bale ba. Venga, hasta, arkitu lana. Inigo, karrako bat jaiz. Eskerrik asko. Goazen kalimotxo bat hartzea. Lagun batekin geratu naiz, eta... Bale bai, merkateko zeak. Nia, gustoringo nik ebanik lana telebistan. Sekula ez. Sekula ez? Ez, hortaino ez nezizten. Ez. Itxoin, dei bat dakat, Itxoin, ez, lasai, dei bat dakat. ¿Bai? Miquel, hola Miquel, hola, soy Carlos. Oye, ¿te acuerdas del casting? Sí, no, pues una buena noticia, tío. Súbete para aquí, para Minamón, que tenemos un trabajito para ti, una oportunidad, ya verás. Venga, te espero, Miquel. Agur. Carlos Soberak deitu nago izu. Zerbait dakala nietzat, eskerrik asko, Aio gero arte. Bueno, Miquel, bueno. Pues nada, enhorabuena por este primer día. Eskerrik asko. Y venga, a disfrutarlo, Ahí estamos. Telebista gorra, telebista gorra. Hori da lehen aukera. Sekula gertatu. Hori ere bada. Horra razoia duk. Baina, Pelota. Eta horrez tatero, eta esan nion tipo ariete, pelot is very difficult to play. The pilot. Ezaguten zuten. Aizu, baina sekula gertatu atzeiz hori. Kastina bat egin, ongi egin, deitu, fregatzea ez, baina zerbait horrelako... Fregatzea ez, baina... Esatia, ya te llamamos, eta ondinoko zain. Bai, hombre. Kastinak egitea hori da, ez? Azken finean, kastina askotan, naiz eta ondo zure ustez ondo egin duzula, baina bueno. Baina alere putada erra izango da, joan eta fregatzea edo beste lan batean jartzea ez da? Zuk espero bat zenu igual aurkezle izatea edo? Hombre, ni kastin bat egiten baldin badut da aurkezle lan egiteko. Hombre, harrikoa egiteko edo lurra garbitzeko kastinak ez dut uste egiten duteni. Ja, hori da. Haizu, telebistako lana ongi ordainduta aldago, Claudio, zer iruditzen zaizu? Ondo ordainduta, bueno, gaur egun bizi dugun egoera kontuan izan da, nik uste dut nahikoa dela bintzat lana ordainduta izatea. Bai. Eta horrekin ere konformatu edo ez gaudela gaizki. Horrek izango ditu bere alde txarrak, bere alde honak. Telebistak? Bai. Telebistak baditu bere alde honak, baina txarrak ere bai. Zeitu dipen, jendeak badauka uste hori? Asko irabazten dela eta... Bai, desente. Eta nik uste gaina Euskal Herritik mailatik kanpoa, Telecinco eta hauetako kanal hauetan, da oendik eta gehiago. Bai aldakizue, Josu Garrazoia daka, bai aldakizue lehen urten nork irabazizun diru gehiena, estatu mailan. Ana Rosa Quintana. Ana Rosa Quintana, bai aldakizue zen bat? Pillo. 4 milioi euro. Baina Ana Rosa... Benetan esaten... Baina enpresa emakumea delako, Bai, enpresa emakumea delako. Horrekin denak kudeatzen du gero. Bigarrena norden? Bigarrena Jesus Vázquez, ez. Emakumea da? Gizona da. Gizona Jorge Javier. Jorge Javier. Eta hirugarrena Jesus Vázquez. Kriston dirutzak. Kriston dirutzak. Batzuk eba ditugu zerrenda. Bai. Gema
Gema Gartzia. Gema Gartziak ondo irabazten du. Asko. Eta normal alda inbeste diru irabaztera telebistan, Claudio? Normala iruditzen zaizu? Hombre, kontuan hartu behar dugu ere telebistak bere bizitza duela. Bizitza zen nahi du, bizitza laborala, eta behintzat oso ez dala egonkorra. Momentu batean lan asko egin dezakezu, baina halako batean, egunetik egunera, eta etxak, eta ez daukazu esparorik, ez ebes, ez? Eta orduan, pixka bat, irabazten duzun diru hori ondo kokatu behar duzu edo behintzat inbertitu nonbait, gerora begira, ez? Mikel Elizegi, esker mila, fite hartio! Izan untxa, arrivederci, ciao! Aio, Claudio, zista! Bueno, eta profesionalki eta pixka bat zukutu dugu. Claudio zertan aritzen den, zelan egin izan dituen, baina aisialdia libre duen denbora zertan pasatzen duzu, Claudio? Xixonen. Honen bila. Sagardau edaten. Sagardau unkulin, eta eta zer gehiago egiten, lagunekin egiten, kirol askorik ez dute egiten, noizian behin igeri egitera. Askorik, gutxirik bai? Igeri egitera bai. Ze bizkarreko minarekin, esan dozkie bai. Ona dela. Bai, baina gutxi goten naiz egiz esan, Bai, Claudio, pixkat denboa libria eta pixkat parranda eta helduz ez. Lehen urten izan zinean Bilboko Aste Nagusiko pregoilari izatekotan, egon zinean hautagaitako bat izan zinean. Bai, eta eskarrak. Eta nik pentsatzet ilusioa emango zizula, baina geho bestaldetik dezesio pixkat izan zenun, o ez? Ez, begira, orain atera zait eta konturatu naiz. Bilbo zalia izan da. Bilbo zalia izan da, egize esango dutxu. Nik uste dut pregolaria izatea dela lan handia, eta niri Bilboko festak disfrutatzeko gustatzen zait. Eta egize da, pregoilariak ez duela disfrutatzeko tarte handirik, lan izugarria daukala. Hombre, ohore bat da behintzat aukeratuen artean egotea, horrek esan nahi du, kontuan hartzen zaituztela. Baina niri jaia hor bizitzea gustatzen zait, txosnetan, eta eta egia da pregoilari izateak hori guztiak entzen dizula, ez? Bueno, Claudiok aisialdia zertan pasatzen duen pixka bat kontatu digu, pixkatxo bat, baina jakin dezagun norekin ibiltzen den. Ikus dezagun, zeintzuk izaten dituen lagun bere eguneko eta batez ere gaueko ibili horietan, ea ikusteko modurik dugun. Claudio es de casa. Yo creo que es lo más claro, ¿no? Lo que más define un amigo, cuando le consideras de casa. Oso lagun ona, maiuskulas idatzita. Eskuzabala, buru gogorra bebai, bihotzonekua, tipo majua, tipo apartekua. A mí me parece que es una persona de sentimientos muy profundos. Es muy amigo de sus amigos y aunque él tiene una faceta pública que todo el mundo conoce y que es pues muy divertida y muy dicharachera y tal, él en privado también tiene esa faceta, pero tiene otra que es más entrañable y digamos con unos valores que son los que apreciamos y valoramos nosotros, ¿no? Bidaietan eta holan juten gara elkarrekin bebai, beste lagun batzuekin, gogoratzen dut bereziki bat Brasilera junginean oin dala askotxo, eta, kriston parriak bota genduzan antxe. Nos llamó a Euskitze y organizaron una cena con nosotros en su casa, con la mujer de Euskitze, Claudio y otro amigo. Y tenemos muy buen recuerdo de aquella noche. Claudio, noiz egingo dugu urrengo juerga Brasilen agian, Brasilen, ez da? Estamos aquí en representación de todos sus amigos, y que ya sabe lo que sentimos por él y que le mandamos un beso muy grande. Ai, ez usteko asko eman dizkizugu, Egize da. Mikel Mertxe sartzen lagun harrapatu ditugu, Juan Alberto azaldu da argazkian. Bai, lagun honak. Bueno, goraintziak denei. Eta, gu, Claudio, guk amaitu aurretik, oparitxo bat egin nahi genizun. Baina dendak zarratuta. Ez bakizu, hemen ez daukau Telecinkoko aurrekonturik. Badakigu zuk zure pixua urretan balio duzula.
baina hainbesterako ezken eukan. Bueno, ea gustatzen zaizun eta zer iruditzen zaizun, Claudio. Bueno, eskerrik asko, ja, aizu, detaile eukitzea. Auskara zer izango. Saiatu gara. Sabi aurbegia egitzen bali Zure badut. gustukoa izan dadin. Irikizu. Baina asmatu duzue! Zure pisu aurretan ez, baina tira, behintzat. Itxura horretako zerbait, urre itxurako zerbait, usain lurrin gozoak zure gustukoa? Aizu, nik orain erabiltzen dudana. Bai, orduan kasualitatez asmatu egin dugu horretan ere. Kasualitatez ez dut uste, izan Ai, ene. Bueno, asmatu badugu oso eskerrik asko. Anabel, Josu eta Edurne eskerrik asko gaur gure laguntzeagatik. Eta jazken aldia izan, Josu lehenbiziko aldian bikai moldatu da, gure aiar pilotari eta arraularia. Aldan ustela. Oñatitik etorri zaigun publikoari, esker mila! Eskerrik asko! Eta zuei, jaun Andreoi, eskerrak emateaz gain iragarren nahi dizuet, datorren astean nik aspalditik elkarrizketatu nahi dudan pertsona bat izango dugula hemen gonbidatu nagusi. Eta benetan gogo ikaragarria daukat elkarrizketa horretarako. Xuberotar kantari handia Niko Etxart izango dugu hemen. Plazer baduzue, badakizue, gaur 8, anitzele 10. Claudio Landa, eskerrik asko. Eskerrik asko zuen. Eutxi goiari ondo izan, Clauditxu. Eskerrik asko.